Gaur bete dira 5 urte Inigo Muguruza musikaria hil zenetik, eta data esanguratsu hori hautatu du Fermin Muguruzak iragartzeko aurten hasi asmo duen kontzertu birari eskainitako emanaldi batekin hasiko duela. Abenduaren 17an eskainiko du lehen kontzertua Miarritzen hain justu, bizirik balego Inigo 60 urte beteko lituzkeen egunean. Fermin Muguruzak ez ezik Inigoren musika ikasle izandako musikariek osatutako Inigoren dizipuluak izeneko taldeare izango da holtzan. Gaur goizean jarri dituzte salgai sarrerak muguruza.fm.eus webgunean eta ordu bete baino lehen saldu dituzte sarrera guztiak. 700 inguru guztira. Kaixo eta ongi etorri, osasun sistema berria eraikitzeko abian jarri den mahaia martxan da. Egungo egoera irauli eta galdutako bikaintasuna berreskuratu nahi da eta horretarako etorkizuneko osakidetzaren oinarriak finkatuko dituen lantaldeak aurreneko bilera egin du gaur Bilbon. Xabi Alo. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako osasun sistema finkatzeko lehenengo bilera egin dute gaur Bilbon, hainbat alderdi politikok, sindikatuk, gizarte eragilek, elkargo profesionalek eta unibertsitatek hartu dute parte. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gidatu du bilera, osasun sailburuarekin batera. Osasun ituna martxan jartzeko lehenengo bilera egin dute Bilboko Bizkaia aretoan, osasunarekin lotutako eragile guztiak izan dira bertan, eta 6 hilabeteko epea ezarri du Eusko Jaurlaritzak akordioa lortzeko. Bileraren aurretik hitza hartu dute zenbaitek, tartean Rebeka Ubera EH Bilduren legebiltzarkideak. Posten gara, osasun maila deitu izana, EH Bilduk pandemiaren garaitik proposatzen zuen giza horretako mekanismo bat abian jartzea, eta horregaitik modu batetara ulertzen dugu, badela zuzenketa bat, emendakin bat, orain arteko gobernantzari, gero ikusi beharko da zertan konkretatzen den. Ildo beretik Sumarko kideak ere zuhurtzia agertu dira bileraren aurretik, esan dute osasungintza publikoa defendatzen jarraituko dutela eta pazienteen erakunden plataformako zuzendaria ere baikor. Que acudimos hoy con la mejor disposición, expectantes, ¿no? Por lo que puede suponer este pacto de salud y las reformas que puede suponer. Bilera bera Imanol Pradalesek gidatu du osasun sailburuarekin batera eta hitzorduaren aurretik adierazpenak egin ditu lehendakariak. Ituna planteatzen dugunean, ituna planteatzen dela kontutan izanik, bai noski, momentu honetan dauden eskaerak, eta hobetzeko dauden gaiak kontutan izanik, noski, lehenengo arreta, itxaron zerrendak eta bar, baina hortik haratago doala itunaren beharra. Gure euskal osasun sistema eraldatzeko beharra daukagulako. Eta horrek eskatzen du, epe luzera pentsatzea eta eraldatzeko urratsak ematea eta oinarri sendoak jartzea. Pradales lehendakariak esan du mahai zabala osatu dutela, baina zabalik dagoela beste batzuek ere parte hartzeko. Dei zuzena beraz, ELA sindikatuari bileretan parte hartzeko. Horrelakoak ezagutzen ditugu horrelako negozio esparruak, elkarrizketa sozialeko mailak badigu zelan funtzionatzen dute eta ez helburu izaten duten. Eta gurekin akordetara iristeko benetako asmo izan danean, gurekin elkarrizketak izan dira, modu diskretoan, eta ikusi egin da, benetan zoru partekatu bat zegoen adostasunetara iristeko. Guretzat zoru horrek pribatizazio hori aurre egitea suposatzen du, baliabideak ematea, egonkortasuna ematea langilei, lan baldintzak hobetzea, eta aurrekontuak handitzea. Eta lehendakariak berak esan du, aurrekontuen eztabaidatik atera beharreko eztabaida dela osasun ituna. Aurrekontuak handitu estean, ezinezkoa da osakidetzak bizi duen egoera iraultzea, eta aurrekontu hobekuntzarik gabeko mahai baten guk ez dugu parte hartu nahi. Bien bitartean Euskalgintzaren Kontseiluak deia egin die bileran parte hartu duten eragilei, itun sozialean Euskaldunen hizkuntza eskubideen bermea har dezatela eta jar dezatela erdigunean. Bilera egin zuten atzo Maria Txibitek eta Imanol Pradalesek Nafarroko Gobernuko eta Eusko Jaurlaritzako lehendakariek bi erakundeen arteko lankidetza indartzeko xedez. Nafarroko jauregian egin zuten bilkura instituzionala Iruñean eta besteak beste izpide izan zituzten HTaren Nafarroko korridorea eta Euskal Y-koa lotzeko proiektua.
Maria Txibite Nafarroko presidenteak eta Imanol Pradales lehendakariak Kantauri Mediterraneo abiadura handiko korridorearen aldeko apustua egin dute haien lehenengo bilera instituzionalean. Eta Nafarroko zatia Euskal Y-arekin lotzeko informazio tekniko guztia eskatu diote Garraio Ministerioari. Txibitek Nafarroko jauregian bildu da lehendakariarekin. Eta komunikabidei adierazi dienez, Ezkioko edo Gasteizko aukerak Euskal Y-arekin lotzea helburu ukaezina da. La conexión de la Y vasca con Navarra es un objetivo irrenunciable para nuestros gobiernos porque supone un nexo de comunicación fundamental para nuestra ciudadanía, para nuestras empresas y, desde luego, para el conjunto del país. Eso sí, ante una infraestructura de esta envergadura, yo lo he repetido en numerosas ocasiones, debemos contar con toda la información para poder tomar las decisiones correctas. Pradalesek bat egin du Txibitek esandakoarekin eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera argia dela adierazi du. Ulertzen dut Gipuzkoako foru aldun nagusiak edota Arabako aldun nagusiak Gipuzkoako eta Arabako interesak defendatu naia. Baina hau da herri proiektu bat eta hemen kontutan hartu behar duguna da Euskadirako zein dan eta konexioriko berena. Eta horretarako behar duguna da momentu honetan informazioa. Lehendakariak uste du proiektuak ingurumen inpaktuari, garapen ekonomiko eta sozialari eta Euskadiren eta Nafarroaren lehiakortasunari lagundu behar diela espekulaziorik gabe. Ez nahi sartuko miketen, ez nahi sortuko espekulazioetan, eta behar duguna da informazio gehigarri bat. Informazio guzti horrekin herri honentzako konexiorik onena egingo dugu. Pradalesek txosten horiek azkar entregatzeko eskatu dio ministerioari, baina ez ditu bi aukerak aukeratu, eta nahiago izan du dokumentazio teknikoa ezagutu arte itxaron. Araban, kartzela saiastuko du indarkeriagatik zigortutako Gasteizko gizon batek. Adi. Epaileak ezarritako 6 urteko espetxe zigorra saiestuko du indarkeria matxista eta sexu erasoa egiteagatik epaitutako Gasteizko gizon batek, aldeen arteko akordioa adostu eta gero. Asteazkenean epaitu ziren 2022an emandako gertaerak. Biktimak bere bikotearekin erlazioak izateari uko egin zion orduan. Gizonezkoak ondoren emakumea inmobilizatu eta eraso egin zion. Horrekin batera, bikotearen erlazioan indarkeria matxista ohikoa zela frogatutzat eman du epaileak. Gauzak horrela 4 urteko espetxe zigorra ezarri dio gizonezkoari sexu erasoa egiteagatik, eta beste 21 hilabetetako zigorra indarkeria matxistagatik. Hala ere, aldeen arteko akordioa kontuan hartuta, epaileak bertan bera utzi du kartzelatzea, hainbat baldintza ezarri zala nola biktimarekiko urruntzea. Horrekin batera, gizonezkoak ezin izango ditu delitu berririk egin, alkoholismoa sendatzeko tratamenduarekin jarraitu beharko du, eta genero indarkeriari buruzko ikastaro bat bete behar izango du. Gipuzkoako Aldundiak 75 plaza berri sortu ditu adinekoen egoitzen foru sarean. Orotara Gipuzkoako sare baliabideen sare publikoak 102 plaza gehiago ditu 16 zentrotan itunduta, 75 adinekoen egoitzetan eta 27 eguneko zentroetan. Gipuzkoako gizarte baliabideen sare publikoak 102 plaza gehiago sortu ditu 16 zentrotan itunduta. 75 adinekoen egoitzetan, horietatik 20 izaera psikogeriatrikokoak dira, eta gainontzeko 27 plaza berri eguneko zentroetan esleitu dira. 20 lan egunetan eta 13 asteburuetan. Donostian 37 plaza berri jarri dituzte Tolosako Uzturren 10, Hondarribian 9, Arrasaten Aretxabaletan eta Irunen 5 eta Zestoan 4. Datuei erreparatuta gaur-gaurkoz 75 egoitza publiko daude Gipuzkoan eta 5.251 plaza ditu. Horri esker lurraldean dauden plazen 199 publikoak dira. Gipuzkoan osatzen ari diren zenketa sistema berriarekin adinekoentzako arreta pertsonalizatuago, berritzaileago eta komunitatearekin konektatuago bat eskaintzen ari direla adierazi dute. Eskaria baina urtez urte handitzen doa. Gainera Ider Mendoza diputatu nagusiak aipatu bezala, 2021an herritarren 45%ek 55 urte baino gehiago izango ditu. Beraz, beharrak daude eta eskariak areagotuko dira. El año 2031 el 45% de la ciudadanía tendrá más de 55 años, por tanto hay necesidades.
Errealitate horri erantzunez esan du datozen urteetan plaza berriak sortzen joango direla pixkanaka. Helburu horrekin bat etorrez une honetan 3 egoitza eraikitzen ari dira. Adinberri Pasaian, Arbes Irunen eta Errezabal Elgoibarren. Eta horrela 362 plaza berri sortuko dira hurrengo urteetan. Irailaren 5 dugu gaurko Antzar eguna Lekeition 3 mendetik gora dituen tradizioari jarraiki ospatuko dute gaurkoan ere. Hor dago Antzarra. Pitiri! Prest! Eutxideko bosgarritari bai. Hiru egun baino ez dira falta Hondarribiko egun handirako, igande honetarako, eta Nora Ferreira Jaizkibel konpainiako kapitainarekin elkartzeko aukera izan du Hamaika telebistak adi esandakoari. Aurten oso pozik gaude, lehenengo aldiz 27 urteetan, udalak eman digu baimena, eta hori guretzat oso garrantzitsua da, ja ez garelako manifestazio bat. Oraindik gure helburua dela denok batera ateratzea ez dugu lortu, baina borrokan jarraituko dugu. Baina, momentuz hori ateratzea konpainia bat bezala aurrera pauso handiek bat da guretzat, eta oso konten gaude. Eta gainera, aldaketa txiki batzuk egongo dira urten, goizean hori teknikak arbolatik aterako gera, zumardiatik, ere daramagula urte asko atzen hori. Eta, guretzat ere, arratsaldean, momentu bat oso polita dela Irailak 8 dela zapateroaren jaitsiera inoiz ez dugula egin, lehenengo aldia izango da urten, jaitsiko dugula zapateroa, dantzatzen, musika jotzen, eta, oso polita izango da nire ustez. 2022an eskatu zen Jaizkibel barruan ateratzea, Irailaren lehenengo ideia zen, Jaizkibel azken konpainia gisa ateratzea, eta gero poliki bez, besteak mistoak izatea. Baina hori ezen gertatu, orduan, gu nahi duguna eta gure helburua da alarde publikoa, bakarra eta parekida izatea, ez izatea jai pribatu bat, baizik eta herriaren jaia publikoa, eta konpainia guztiak mistoak izatea, eta hori Jaizkibel ez desagertzea. Hori da guretzat super garrantzitsua, eta da Jaizkibel mantentzea konpainia bat bezala. Aldunditik parte, falta botatzen dugu laguntza pixkat gehiago, zeren, uda baino lehen bota zuen kanpaina bat, udalako, bere leloa zela jaiak berdintasunean. Eta, gaude pixkat harritutak ez, Hondarribi dago pixkat hor iskin batean utzita, eta hau ez duela, ez dugula inon ikusi beraien ardura edo beraien laguntza kanpaina honetan, ez? Eta gero udala, udal gobernu aldatu zen den urtean, badakigu aurtengo gobernua ari dela aurrera pausoak ematen eta beraien helburua pentsa nahi dugu dela alarde publikoa eta bakarra izatea, baina, hori, eman dizkigute aurrera pauso txikiak, baina guretzat gure helburua ez dugu ahaztu nahi, dela emakumeak parte hartzea gure herriko jaietan, eta hori oraindik ez dugu lortu, eta ez dakigu noiz lortuko dugun, batzutan pixkat urruti ikusten dugu oraindik. Ona gaurko efemeridea, gaurko egunez duela 106 urte Euskaltzaindia sortzea erabaki zuten Hego Euskal Herriko 4 aldundiek Oñatin.
Hilabeteak dira Eusko Jaurlaritzak mozal legea aplikatuta ernahiko 133 gazteri ia 300.000 euroko isuna ezarri zienetik. Isunaren arrazoia Aitor Zelaia eta Galder Barbadoren espetxeratzea agindua salatzeko ekimenetan parte hartzea. Ikasturte hasiera honetan manifestazio antolatu du Ernaik isunak salatzeko. Gurekin dugu Markel Rio Ernaiko bozeramailea. Ongi etorri, Markel? Aupa, eskerrik asko. Zuri, hasteko testuinguru pixka bat jar dezagun. Labur esan da, zer dela eta espetxeratu zituzten Zelaia eta Barbado? Aitor eta Galder, urtetan zehar beste bat militanteren aurka egin bezala, Estatu Espainolak Euskal Nazio Askapen Mugimenduko kideen aurkako estrategia sistematikoan egondako beste ertz, beste kapitulo bat da, eta haiek beste kapitulo horien parte baino ez dira bai. Atal bat besterik ez dira, egoera hau salatzeko gainera ekimenak egin zenituzten eta ondoren isuna jaso. Hilabeteak pasa dira 280.000 eta 500 euroko zigorra jaso zenutenetik, denbora igarota ere argi duzue. Jardun politikoa eragozteko helburua dute isun horiek, ezta? Era bat, hasieratik salatu bezala, auzi hau ez da auza zenbaten. Era guztiz kontrako. Izan ere auzi hau oso momentu konkretu batean ematen da. Ernai geroz eta gaitasun handiagoa duenean Espainia estatuaren proiektua inpugnatzeko, eta geroz eta gazte gehiago Ernairen baitan antolatzen ari direnean. Eta era berean, geroz eta gazte independentista gehiago daudenan. Eta gure ustez, operazio hau, eraso hau, izun hauek, horren erreakzio antidemokratikoa argia dira. Isun, 133 gazteentzat, momentu honetan zein da gazte horien egoera? Momentu honetan, azkenengo aste eta hilabetetan azaltzen joan izan garen bezala, guk egin duguna izan da isunak jaso ostean isun bakoitzaren kiko elegitak aurkeztu kontentzioso administratiba. Eta elegite hauen bitartez egingo duguna izango da segurtasun sailak Eusko Jaurlaritzak gure aurka izandako jarrera arbitrario eta desproportzionala salatu. Orduan, momentuetan, topatzen garen egoera, hain zuzen ere, bada, elegita hauek aurkeztaren tramiteak burutzen ari ditugu, eta, egin batean, prozesu administratibo horretan murgilduta gabiltza. Segurtasun sailaren jarrera salatuko duzue, ibilbide luze izango da orduan, ez da? Bai, egia da, saila da jakitea olako prozesu bat abiarazten duzunean honen amaieran hori zelduko den, baina guk indarrak eta konbentzimendu osoa daukagu prozesu hori ekiteko, modu kolektiboan eta hasiera batetik izan dugu jarrera irmo horrekin. Antolakunde bezala, indarrak batu dituzue beste behin, nola eragin dizue zigorrak zuen lanean? Ikasturte hasiera besterik ez da, baina nabariko zenuten, ez? Bai, isunak jaso genuenetik, bai, udan, zein orain ikasturte hasiera gauden honetan, eta ikasturtei begira gabiltzan eta planak egiten ari garen honetan, argi dago eta hasiera batetik ikusia izan dugun bezala, sama izugarria, suposatzen duela ia 300.000 euroko kostua duten operazio eta isun hauek. Horregatik hain zuzen jarri genuen martxan duela hilabeteak, crowdfunding kanpaina bat, udan zehar ere hainbat herrietako jaietan eta beste hainbat lekuetan merchandising, kamisetak, txapelak, hainbat kontu salgai izan ditugu, eta aurrerantzean ere ikasturtean zehar beste hainbat momentutan gure jardun politikoa sostengatzen jarraitua izateko beste hainbat ekimen jarriko ditugu martxan. Jazarpen ekonomikoaren eragina uneroko lanean igarri duzue? Bai, egia da, sama Kristo motzila jartzen duela gure gain eta pisu horrek inbatean eragozten digu. Horrera egitea dugu, nahi izango genukeen arintasun edo askatasun guzti horrekin aurre egin izatea eta gure lana askatasun osoz garatu izatea. Baina era berean, jakin izan dugu modu batean horren aurreko erantzun kolektibo eta indartzu bat planteatzen, eta horren bitartez lortzen ari dugu oztopo hau gainditu eta gure proiektuan aurrera egiten jarraitzea. Oztopo hau gainditzeko, lehen aipatu bezala, dirubilketa jarri zenuten martxan eta mertxana ere salgai izan duzue uda osoan eta orain ere baduzue salgai. Nola doa dirubilketa hau eta noiz arte egongo da zabalik crowdfunding
hori. Diru bilketa ondo doa eta bestelako ekimen, helburu ekonomiko duten bestelako ekimen horiek ere oso ona dira. Izan ere, guk hasiera batetik eskertu dugu euskal gizartearen osotasunean, hainbat herri, hainbat auzoetan jasotzen nahi dugu laguntza eta babes guztia, eta argi dago horrek ere maila ekonomikoan islada duela. Orduan guk aprobetzatzea jende guzti hori eskerrak emateko, baina hala ere izuna eta kopurua handia da, eta oraindik barko genuken diru guzti hori biltzetik urrun gaude. Orduan, esan bezala, aurrerantzean beste hainbat ekimen izango ditugu horretan sakontzen jarraiteko, eta baita ere, dei egitea euskal gizarteri eta alduen guztiari ekarpen egiten jarraitzera. Bai, kolektiboki aurre egingo diozue isunari, eta esan bezala, norbanako ez gain, hainbat eragilek ere eman dizue babesa bide horretan, ez da? Bai, izugarri izan da. Hasiera batetik auzia ezagutzera eman genuenetik eta azkenengo hilabetetan, eta orain baita ere mobilizazioaren atarian gauden honetan, zelan hainbat normanako zenbat hainbat eragilek modu masiboan azikiten nahi den, laguntza ematen duten, babesa ematen duten, modu desberdinetan, eta guretzat ezinbestekoa da, uste dugu. Gainera, euskal gizartean historikoki horrelako gaitasun izugarri izan dugula horrelako auzien aurrean modu kolektiboan antolatzeko, modu kolektiboan ekiteko, eta uste dugu auzien aurrean ere horrelako erantzun izugarri horren baten aurrean topatzen garela. Bai, horren erakusle izan da udan zehar eta isuna jaso zenutenetik egindako agerraldietan agertu dien pertsona kopurua, eta baita iragan asteartean arraunlariok bat eginez izeneko manifestu bat aurkeztu izana arraun munduko kidek. Nola baloratzen duzue babes guzti hau eta baita egindako manifestua? Guretzat oso positiboa da, eta hemen baita ere eskerrak ematea sinatu zuten egun arraunlari horiei, eta baita ere nola ez asteartean Donostin gurekin egon ziren beste arraunlari guzti hori. Guretzat zentzu oso zeukan, estropaden testuinguruan antolatzen dugu mobilizazio honetan, baita ere arraun mundutik nola babes hori ehuntzea eta parada izatea hori erakustu. Eta horren materializazioa izan nahi zuen manifesto hori zein agerraldiak, eta horretzat oso positiboa da. Hilabete guzti hauetan jaso dugun babes izugarri horren beste adietako bat, eta horretzat ezinbestekoa da. Igandean Donostian antolatu duzue manifestazioa, egun garrantzitsua da Donostian, esan bezala, Kontxako Banderako bigarren igandea delako. Zer nabarmenduko zenuke igandeari begira? Guretzat igandera bi ideia nagusi mahaigainerazteko zita izango da. Alde batetik, nola ez, nahi zutenaren aurka, operazio honen bitartez ez dutela lortu ernai itotzea, ernai desagerraztea, ernai ezestatzea. Eta hori baino, guzti segora kontrako batean topatzen garela. Ernai indartzu dago, gu ikasturtari eta gure erronkai egiteko gogoz gaude, eta horren erakusleioa izango da igandoetako mobilizazioa. Eta era berean, esan bezala, operazio hau ez da ausaz ematen. Operazio hau momentu zoekin batean ematen da. Geroz eta gazte independentista gehiago gauden garaietan, geroz eta gazte gehiago ernairen baitan antolatzen diren garaietan, ernaik geroz eta gaitasun handiago duenean Espainiar estatu zaharkituaren eskaintza inpugnatzeko, eta orduan aldarrikapen hori zentro eramateko bai zita izango da. Independentzia aldarrikatu dugu, independentzian aldarri jarri dugu zentroan azkenengo hilabetetan, eta igandean Donostia baita ere gazte independentista niria bilakatzera goaz. Independentzia aipatu berri duzula, gazteen artean independentzia nahi hori argi ikusten duzue ernaiko kidek? Bai, guretzat bizi ditugun garai nahasi eta sasi distopiko hauetan, geroz eta nabariago da, geroz eta handiago da Euskal Herriko gazteok bestelako Euskal Herri bat, inongo zapalkuntzarik gabeko Euskal Herri baten aldeko eraikuntza horren borrokan egiten dugu independentzia aldeko hautua. Eta uste dugu hori nabaritzen dela baita udan zeharren nabaritu zen dela hainbat ekimenetan, azkenengo ikasturteetan egondako mobilizazio, egondako hainbat ekimenetan, eta guretzat ernairen eta antolakundaren gaitasun eta gaitasun guztiak horren mesedetan jarri nahi ditugu aurrerantzen.
Azkenik, Markel, konta iguzu manifestaziora joateko asmoa duen gazte edo herritar bati zer da esango zeniokeena? Guretzat, noski eskerrak ematea eta benetan baloratzea olako ekarpena mobilizazio batera joateak kriston balia duela eta kolektiboan ekin eta kolektiboan antolatuz sortu dezakegun indarra eta daukagun gaitasuna izugarria dela. Eta baitaren nola ez, gonbitea luzatuko nioke, mobilizaziotik aratago ikasturtantzea eta datozen hilabetetan eta datozen urteetan borrokan eta antolatzen jarraitzera. Esan bezala, irailaren 8an, igandean, eguerdiko ordu 1:30 abiatuko da manifestazioa Bulebarretik saretan zabaldu zuen bideoarekin agurtuko gara. Eskerrik asko, Markel Rio. Eskerrik asko zuei. Edozer egiteko prest daude gu gelditzeko. Aldaketak blokeatzeko. Dagoenarekin konformatu gaitezen. Gauzi, zutitu eta ekin. Besterik ezin dugu egin. Ameslarien belaunaldi berri bat dute parez pare. Beheak eta goiak irensteko prest dagoena. Zin egiten dizuegu, guri baino garestiago aterako zaiela. Olatuan altxatuko gara. Bat eginez, independentziara. Kultur alorrean komiki azoka ospatzen ari dira Iruñean, bertan dugu Irune Errejano lankidea. Gaurkoan Kondestable Jauregira gerturatu gara, bihartik aurrera irailaren 29 arte ikusgai egonen den komiki azokaren 15. edizioaren aurkezpena ikustera. Inigo Gomez Iruñeko kultur zuzendariak harrera egin die aurtengo azokan parte hartuko duten kide ezberdinei. Picasso protagonista izanen da aurtengo 15. edizio berezi honetan. Ostiral honetan, irailak 6 hasiko da Nafarroako 15. komiki azoka, komikia sustatzeko Tiza elkarteak antolatutako ekitaldia, non besterakunde batzuen artean, Iruñeko udalak babes egonkorra ematen dion. Kondestablen eta hiriko hainbat liburu dendatan ez ezik, Sarrigurenen eta Lizarran ere baditu jarduerak aurreikusita komiki azokak. Jende guztiarentzako dozenaka jarduera, hala nola mahai inguruak, tailerrak, bisita gidatuak, muralak, artistekin topaketak, aleen sinadurak, autoedizio azoka eta bigarren eskuko azoka eta bar, eta bi egoitzatan banatutako 10 erakusketa izango dira. Gainera bi erakusketa kolektibok programatu dira. Picasso protagonista eta Salon Express. Kiaren aretoaren 15. edizioa, aurten ere, eta, nik uste komikia gero eta garrantzia gehiago dauka gure gizartean, eta poliki-poliki, halako bultzadak ematea disiplina honi garrantzitsua dela gaur egun. Nik uste gainera aurtengo programazioa oso anitza izango dela, erakusketak, mahai inguruak, tailerrak eta suertatuko dira hemen, Kondestable Jauregian. Ekitaldian komiki nazionaleko pertsona handiek parte hartuko dute, hala nola Bealemak, Ricky Blancok eta Kandela Sierrak. Gainera, 40 artista baino gehiagok hartu dute parte Nafarroako ekitaldiak bere historian izan duen erakusketarik zabalenean. Bestetik, dagoeneko iragarrita dagoen tailerren programazioak, aretoaren historiako zabalenak, mota guztietako ikusleak biltzen ditu. Haurrak, gazteak, helduak eta baita profesionalak ere. Beraz, hilabete ezin hobea da komikien eta artearen zaleek Iruñea bisitatzeko. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu amaika.eusen edo kuskusiatu gure sare sozialak. Laster izango gara bueltan arratsaldeona pasa.